Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak beste urrats bat eman du 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko. 3 eguneko martxa antolatu dute Aguraindik, Bilbotik eta Bergaratik. 100 pentsiodun kalera atera dira eta Gasteizen bat egin dute guztiek. Hala, Arabako hiriburuan protesta egin dute 1.080 eurorainoko gutxieneko pentsioa Jaurlaritzak osatzea eskatzeko. Kaixo eguerdion, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak antolatutako martxa Gasteizera helduko da ostegun honetan. Astelehenean Bilbo eta Bergaratik abiatu ziren 2 zutabe eta asteartean Aguraindik Dolantzira egin dute ibilbidea. Nerea Garzia. Eskubidei bidea zabaltzen pentsio publiko duinak denonentzat lelopean, 1.080 ibilaldian murgilduta dago Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Gasteizera iritsi dira ostegun honetan Bilbotik eta Bergaratik abiatutako blokeak. Bertan manifestazioa egin dute iparralde gizarte etxetik. 4.000 pertsona inguru bildu dira Arabako hiriburuan. Gaude eta Gorabide zaintza zerbitzuen elkarteak greban daude. Bizkaian adimen urritasuna duten pertsonekin lan egiten duten langileak kalera atera dira beste egon batez hitzarmen duina eskatzeko. Eta gaurkoan protesta egin dute Sabin etxearen atarian. Itunen negoziazioak blokeatuta daudela salatzen dute eta gatazkan erantzukizuna eskatzen diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Gaude eta Gorabide enpresa pribatuak izan arren diruz onitzen baititu. Ikusi. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektoria ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak oindala urtiek. Eta ez da boni buelta emoteko inolako proposamenik, euren aldetik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti esaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin bat. Eta udal eta foru hauteskundei lotuta gaurkoan Ainize Gastakarekin egin dugu hitzordua, Laudioko EH Bilduren alkategaiarekin. Laudion EH Bilduk zergatik gobernatu beharko lukeen galdetu diogu. Herria eta aintzat hartzea eta entzutea precisamente jende guzti hori. Gehiago da, guretzako garrantzitsuagoa da, jende guzti hori dagoena benetan bere eremu naturalean, espazio naturalean aktibatuta jarrai dezala, guk udaletik beraiek bultzatzea nolabait, guk gurea eta guk nahi dugun bezala egitea baino, ez? Herri bizia eta piztuta den herri bat, horrelako nortasun anitza izan behar du. Eta Tina Turner rock abeslaria hilda asteazken honetan bere etxean Suitzan. 83 urte zituen eta gaixotasun luze baten ondorioz bere ahotsa betirako itzali da. 1929ko azaroaren 26an jaio zen Anna Mae Bullock izenarekin Notbushen, Tennessee. 53 urte baino gehiago eman zituen eszenatokietan 2013an erretiroa hartu zuen arte 73 urterekin. 50ko hamarkadaren erdialdean hasi zuen bere ibilbidea musikala Ike Turner bikote arrakastatsuan. Bakarlari gisa ere arrakasta handia lortu zuen 1984ko Private Dancer albumarekin. Let's Stay Together, We Don't Need Another Hero eta The Best abestiekin. Guztira 200 milioi disko baino gehiago saldu zituen mundu osoan. Eguneko titularak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. 1.080 euroko pentsioa exigitzeko beste urrats bat eman dute pentsiodunek. 3 eguneko martxa antolatu dute Aguraindik, Bilbotik eta Bergaratik. 100 pentsiodun kalera atera dira eta Gasteizen bat egin dute guztiek. Hala, Arabako hiriburuan protesta egin dute 1.080 eurorainoko gutxieneko pentsioa Jaurlaritzak osatzea eskatzeko. Gasteizen bat egin dute 100 pentsiodunek 3 eguneko martxa egin ostean, astelehenean Bilbotik eta Bergaratik abiatu ziren eta asteartean Aguraindik.
Kilometroak bizkar gainean eta 5 urte borrokan eman ostean, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak tinko jarraitzen du. Eta 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezarri arte ez duela etziko argi du. Arabako hiriburuan protesta egin dute 1.080 eurorainoko gutxieneko pentsioa Jaurlaritzak osatzea eskatzeko. Batez ere, oraingo honetan 1.080 eurora pentsioa osatzeko eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari, batez ere hori da, ez da, une berean baita ere Nafarroakoari, ez da, hori da gaurko aldarri nagusiena. Hegoaldean, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea aldarrikatzen dute. Hala, hilaren 29an Iruñan protesta egingo dute parlamentuaren atarian. Horrez gain, pentsiodunek nahi dute Espainiako Kongresuan ordezkaritza duten alderdiek pentsioen azken erreformaren lege proiektuaren eztabaida erabiltzea, erretiro adina berriro 75 urtetan jartzeko eta pentsioa osorik jasotzeko kotizatu beharreko urteak 15era jaisteko. Era berean, Espainiako gobernuari ere bai gutxieneko pentsioa ezartzeko. Eta hori, Espainiako gobernuak egiten ez duen bitartean, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroakori eskatzen diogu. Ahal duelako eta bainera baliabideak badituelako horretarako. Bestetik, Arabako zahar egoitzetako langileek bi greba egin dituzte ELA eta LAB sindikatuek dituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea eskaintzen dute, eta beste alde batetik, Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. 2022ko urrian kalera atera ziren eta mobilizazioak eta manifestazioak antolatu zituzten. Hala ere egoera aldatu ez denez, ELA eta LAB sindikatuek euren aldarrikapenak kaleratzea erabaki dute berriz. Arabako lehenengo hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute eta prozesuak aurrera egiten ez badu, ordezkariek azpimarratu dutenez mobilizazio gehiago egingo dituzte. Bizkaiko eskuhartze sozialak gaur ere greba eguna du. Bilbon egin du protesta eta euren aldarriak udaletxera eta Bizkaiko Foru Aldundira eraman dituzte. Sektorearen lan hitzarmena berritzea eskatzen dute eta horrek biltzea lan osasunaren arloan premiazko neurriak eta soldata igoerak. Soldata duinak, IPC behintzat sustatzea eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena edo. Bai, daroagu 20 maila negoziazio aldetik eta patronalea hor dau nahiko geldi eta ez dau interesik. Historikoa da, lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Komisiones eta SK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu, behingoz, bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela eskuarte soziala osatzen dugun langileokin Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pilo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat. Eta etxebizitzen espekulazioaren salaketa eta amalurraren defentsa egin dute Senperen.
1.000.000 eurotik gora salgai den etxalde baten salmenta salatu du herritar talde batek. Etxaldearen prezioa Saferrak estimatzen duena baino 3 aldiz garestiagoa dela argudiatuz. Eta igande honetan ospatuko diren udal eta foru hauteskundeen kanpaina bete-betean jarraitzen dute alderdiek. Ikus ditzagun zeintzuk izan diren ozendu dituzten azken mezuak. Ez gara provokazioetan eroriko, ez dugu eta ez gara lokatzetan mobituko. Gurea herria delako, gurea printzipio eta baloreak direlako, eta gurea ardura historikoa delako. Kopia txarrarekin geratu edo aurrera egin. Bilduren inkonkrezioa edo Eusko Alderdi Jeltzalearen bermea. Gobernu berdina, sigla berdinak eta gero eta okerrago. Gauzak okerragoro joan ditezke inor aldatu gabe gobernuan. Sozialistok konpromisoa hartzen dugula jatorrizko metroaren 2. linea martxan jartzeko lanak hasteko. Hiru egun falta dira hauteskunde gauerako eta alderdiek kanpainako azken egunotan herritarren arreta erakartzea izan dute xede nagusi. Araban eta Gasteizen EAJ eta EH Bildu alderdien arteko borroka izango dela aurreikusten da. Nolakoak izango dira kanpainaren azken ekitaldiak, Nerea? Hauteskunde kanpaina ostiral honetan amaituko da. 16 egunen ostean alderdiak hauteskunde gauaren zain izango dira. Azken egunotan EAJ, EH Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdiek herritarrei euren botoa eskatu diete. Konpromisoak, proiektuak eta aldaketa izan dira gehien errepikatu dituzten hitzak. Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik bermatzen du Arabaren etorkizuna industriaren ikuspegitik. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik du gure industriak aurrera egiteko moduko ibilbidea, esperientzia eta proiektua. Estas elecciones hay voto útil o voto inútil y hay voto productivo o voto improductivo. Y quien quiera que su voto sea útil y que sea productivo, en el socialismo tiene su mejor opción. Eta bide horretan guk lurralde honetan konfiantza daukagu. Eta jauzi berri bat egitera goaz. Esperantzaren blokea garelako. Eta Araba eta Laudion gobernatzeko aukera bakarra gu gara. Que todos aquellos que quieren y que aman a esta tierra, que quieren que tengamos más oportunidades para los jóvenes, para los mayores, de empleo, de futuro, que todos ellos piensen que ese cambio es posible y que el único voto que asegura ese cambio a mejor es el voto al Partido Popular. Por eso el próximo 28 de mayo tenemos que llenar de votos transformadores para vivir mejor, porque somos la única garantía para acabar con las políticas conservadoras y la mayoría absoluta del PNV y del PSE.
Eta hauteskundeekin jarraituz, Iruñako hautagaien proposamenak jaso ditugu ikastetxeetako hizkuntza politiken inguruan. Ikusi. Oso erreza da, hor egin behar dena da logika aplikatu, hau da, gauza honetan aspektu guztietan bezala, parekatu behar da eskaintza eta eskaria. Horren erraza da, logikarik ez duena da, momentu honetan, plazen 111 euskaraz besterik ez dela eskaintzen, ez da, 111, eta defendatu egiten da, hainbat eremutan hori dela benetako eskaria, baina gero ikusten dugu adibidez 3 urtetan ja ikastetxetan matrikulatzen direnean, erena baino gehiago matrikulatzen dela. Zer esan nahi du horrek, badagoela dekalaje bat, badagoela nolabait, hori, iruzurra, ez jendeari, Iruñeko jendeari egiten zaiona. Parekatu behar dira bai alabai, eskaintza eta eskaria. Bai, noski guk argi eta garbi daukagu gure aurrek euskaraz ere ikasteko eskubidea daukatela. Euskaraz ere esan nahi dut. Eta hori esaten dudanean, esaten dut, euskara aipatzen dut, gure hizkuntz propio bietatik bat delako. Euskaraz ere ikasteko aukera. Eta eskubidea. Eta 10 lagun elkartu ziren atzo arratsaldean Ataunen abiadura handiko trenaren aurka. Izan ere lakuntzatik ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasi dira dagoeneko Aralarren. Bigarren aukera bat ere bada mahai gainean, Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena. Natura eta landa lurrak suntsituz, ezin da herria eraiki lelopean AHT-aren aurka elkartu dira Ataungo San Martin plazan. Larritzat, oso larritzat jotzen dugun informazio batek elkartu gaitu gaur hemen. Espainiako garraio mugikortasun eta hiriagenda ministerioak Nafarroko abiadura handiko trena Euskal Y-arekin lotzeko 2 alternatiba ditu mahai gainean. Lehena Iruñatik Gasteizera joango litzateke, bigarrenak berriz Iruña eta Ezkioko geltokia lotuko lituzke Aralar zeharkatuz. Landarlan eta Otsotarrak elkarteak Ataunen deitutako elkarretaratzan informazioa gizarteratu eta horren arabera erantzun bateratu antolatu nahi izan dute. Daukeun informazio apurre zabaltzea eta pixkat gizarte mailan, bai hemen Goierri eskualde mailan, Gipuzkoa mailan eta nola ez sakana mailan pixkat antolatzeko eta honi aurreiten saiatzeko pixkanaka antolatzea eta indarrak batzea. Iruña eta Ezkio lotuko lituzken alternatibaren azterketa teknikoarekin hasi dira, eta dagoeneko sakanako zein Goierriko udaletxeek Espainiako ministerioaren aldetik zundaketa lanak egiten hasteko oharra eta zehaztapenak jaso dituzte. Trenbidea lakuntza ingurua sartuko litzateke lurrazpian, eta Ataun alderik alde zeharkatuko luke, hegoaldetik ipar-mendebaldera arte. Altzania eta Atxurbideren azpitik pasako litzateke, Idiazabal eta Oleberria artean irten eta Ezkio itsasora iristeko. Oraindik ez da ibilbide honen inguruko txosten teknikori garatu. Testu inguru horretan elkarteek deritzote irizpide teknikori gabeko erabaki politikoak hartzeak ondorio larriak izan ditzakela eta jarrera erabat arduragabetza jotzen dute. Aralarreko zundaketa lanekin hasi badira ere Iruña Gasteiz alternatiba ez dute baztertu. Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, agian 2 proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela 2 norabide horietan. Aipatutako zundaketa lan horiek egiteko €1.000.000 aurrekontua du ministerioak. Hezkuntzako bigarren grebaren ondoren Labek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek manifestaziora ditu zuten atzo Iruñean. Hezkuntza sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen eskatzeko. Horien artean ratioen jaitsiera, plantillen egonkortasuna, gainzama murriztea eta erosmen ahalmena berreskuratzea. Hezkuntza arloko ikasturte honetako bigarren grebaren ondoren, Labek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek deituta manifestazioa izan zen Iruñean. Berriz ere irakasleak karrikara heldu ziren euren eskubideak aldarrikatu eta lan baldintzak hobetzeko asmoarekin. Manifestazioa Hezkuntza Departamentutik abiatu eta Parlamentu gibelean finitu zen.
Hezkuntza publikoaren alde lelopean, sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen. Horien artean, ratioen jaitsiera, plantillen egonkortasuna, gainzama murriztea eta erosahalmena berreskuratzea. Hemen gaude berriz sindikatuan, mahai sektorialeko gehiengo sindikala, aldarrikatzen, ja aspaldidanik ezaguna diren 4 aldarrikapen hoiekin jarraitzeko, badirela ratioen jaitsiera, egonkortasuna, soldaten edo erosahalmenaren berreskurapena eta aran baldintzen lan gainkargaren jeistea, bai. Antza denez, egungo gobernuak ez dauka asmorik momentuz erreakzionatzeko eta ezer negoziatzeko, orduan espero duguna da igandetik aterako den gobernu berri horrek izatea beste aldarte bat eta benetan negoziatzeko gai izatea. Denok espero dugun ikasturte hasiera ahalik eta normalena izateko. Espero dugu irailera arte badugu denbora eta zenbait neurri hartu ahal izatea ja ikasturte hasieratik behintzat ditugun aldarrikapen horien hastapen bat martxan jarri ahal izateko. Eratuko den gobernu berriari dei eginez irakasle nafarrak euren baldintzak hobetzeko borrokan. Asteburuko euri jasen ondorioz, Gipuzkoako eta Nafarroako zenbait herrik hondamendi eremu izendatzeko eskatu dute. Euriteek kaltetutako Urumearen ibilgunearen bide sarea ordea ez da hondamendi eremu izendatuko. Gipuzkoako aldundiak baztertu egin du Urnieta, Hernani eta Ereñotzuren eskaera kalteak ebaluatzen jarraitzen badute ere. Gipuzkoako Foru Aldundiak baztertu egin du Urumeako ibilguaren bide sarea hondamendi eremu izendatzea. Larun batean kalte handia jasan zituen inguruak ordu batzuetan izandako euri jasen ondorioz. 3 ordutan 200 eta 222 litro metro kuadroko neurtu ziren. Hau da 2011ko uholdeetan 24 orduz erregistratutakoak baino 60 litro gehiago. Urumea Ibarreko errepide sarea normaltasunera itzultzeko jarduketa berrienak egin ondoren, Foru Gobernuak udal arduradunei jakinarazi die kalteak izan direla, baina kalteak ez direla hondamendi eremu baten eskerari erantzuteko bezain garrantzitsuak. Euriteen ondorioz ibaien urmaile igo egin zen eta lur jausiak izan ziren G 3410 errepidean, Hernani eta Goizueta lotzen dituen errepidean. Aldundiaren eskumena zen errepide hori istea, harik eta uraren mailak behera egin eta bidea berregokitzeko lanek bidea berriro ireki zuten arte. Hernaniko Fagoia Gauzoko bizilagun batek kontatu digu asteburuan bizitakoa. Baina goiz hartan zan, baina zan dena loia eta barbolak eta, dena, atera zan, atzi hartan, ateratzea betiko tokin, eta mentxe ondo ginen, bildurrez, ze pasako zan, ez ginen, neka izpai deitu nion goizuetat esan zian ez. Hemen ondo dago. Baina bera nola goizian etortzean, goizeko 6, baina hemen zan Aranoko aldi hortatikan, baldiakin botatze bazuen bezala menditikan. Baina kriston ugaldiak. Eta izan dena menditikan etorri alako. Etorri da Manduiko alieketik eta Arano gehien ezeatua. Gipuzkoako aldundiak hondamendi inguru izendatzea baztertu badu ere, Urnietako eta Hernaniko alkatek Ereñotzuko ordezkariarekin batera, euri jasek utzitako kalteen kalkulua egiten jarraitza adostu dute. Baserrietako jabeekin oraindik egiteke baitute. Baserrietan kalteak daude, baita mendietan ere. Mendipista batzuk desagertu egin dira lurjausiaren ondorioz, eta kalteak oroar baloratu ondoren zer urrats eman behar diren erabakiko dute. Iruñako gurutzen parantzan, UPNek egin nahi duen aparkalekoa zeresana ematen ari da Iruindarren eta Zabalduneko bizilagunen artean. Parkina egiteko plazako zuhaitzak moztu beharko dira. Obrek izango dituzten kalte eraginaiz ohartarazi dute auzokide eta merkatariek. Iruñeko Zabalgunean kokatzen da gurutzen parantza. Zuhaitz izugarri handiz betea dago. Erdian iturri bat eta jolas parke bat. Auzokide, paseatzaile eta gurutzen parantza ikastetxeko jolas eta arnaz zelaia da. UPNek legegintzaldia finitu aintzin, plaza errotik suntsituko duen aparkaleku bat egiteko asmoa iragarri du. Ikasle, bizilagun zein merkatariak proiektuaren kontra azaldu dira.
Badakigu mugikortasunarekin auzoan arazoak daudela, bereziki ibilgailuak aparkatzearekin. 15 metroko sakoneran 4 solairu industria eskatuko du, 2 etxealdiko luzeran. Horren ondorioz, ondoko eraikineak hondatu egingo dira. Zimendu sakone gabeko etxebizitza zaharrak bai dira. Hori dela eta proiektua prestaz bultzeko arrazoa zein den jakingo nahiko genuke. Inguruan bizi diren persona gehienen iritziren aurka, eta baita udal batzarren gehiengoaren aurka ere. Horrez gain, espedientea berehala geldiarazteko eskaten diogu. Zain dezagu Gurutze plaza eta bere inguruan. Gurutze enparantzako parkinaren ordez, haunitz dira egin litezkeen alternatibak. Horietako bat, bertatik oso gertu Galizia etorbidean, zahar berritzen ari den Maristasen eraikin zaharrean aparkalekua egitea. Hiriko plazak basamortu bilaka ez daitezen eta udako egun beroetan, iruindarrek fresko egoteko arnasgune berdeak mantendu ditzagun. Eta kulturarloan, M-Fest emakume artisten jaialdia hasiko da ostiral honetan. Tradizioz gizonezko figurek okupatutako espazioetan emakume artistei aukerak eta inposiziorik gabeko espazioa emateko beharretik sortu zen jaialdi hau. 4 kontzertu, artisautza azoka, hitzaldi bat, erakusketa kolaboratiboa, murala eta 3 tailer izango ditu maiatzaren 26an eta 27an. Goizetan izpilu parean, arro irrie itean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna Me and my way, learning how to say stop. Eta Korterraza Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburre jaialdia ospatuko da uztailaren 20tik 22ra. Korterrazak 3 proiekzio jardunaldi eta 6 kontzertu eskainiko ditu jaialdiaren 3 egunetan, Artium Museoaren kanpoaldean. Gainera jaialdiak Arabako lurraldea zeharkatuko du ekaineko azken asteburutik irailaren hasierar arte. Guztira 1123 obra aurkeztu dira. Eta elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Ainize Gastakarekin egin dugu hitzordua, Laudioko EH Bilduren alkategaiarekin.
Bada 12:30 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Ainize Gastaka, hauteskunde hauetan Euskal Herria Bilduren hautagaia, alkategaia Laudiorako, ondo etorri. Eta tira geroz eta gutxiago falta da hauteskunde eguneako, 3 egun falta dira iganderako. Nola ari zara bizitzen aurtengo hauteskunde kanpaina hau, nola zaude? Oso intensoa da. Egia da dela nire lehenengo, ez da lehenengo kanpaina, baina bai ardura honekin. Beraz, beste modu baten bizi da, eta oso barrutik, eta bai, topera. Bai, ez, baina egia da Laudioko udal politikan aldaketa asko jaso izan direla azken hamarkadetan, ez? Zer nolako irakaspenak utzi dituztonek, edo ez, aurtengo aukera honi begira? Egia da, Laudiok ohitura arraro bat izan duela, dala holan ibiltzea batetik bestera, ez? Dantzan, alderdi batetik bestera, gainera normalean 2 ziklo betetzen ditu alderdi bakoitzak, eta irakaspena da, bagian horrekin ere amaitu behar dela. Ohiturak batzutan aldatu behar dira. Eta zergatik, epe luzerako proiektuak egin ahal izateko. Bai, ez da horrek baduen arriskua horixe bera bada. Eta hain zuzen ere justu azken legegintzaldian, kasu honetan, ez, EAJ izan da buruan, zuek oposiziotik nola bizi izan dituzu azken urte hauek? Gehiengoan egon dira, eta egia da gogorra izan da, ez bakarrik oposizio talderako, herriarentzako ere. Ze oso sartuta egon dira euren bulegoan, eta gauza asko oposizio taldea ni ez naiz egon zinegotzi, baina zinegotziek askotan kontatzen dute oso gogorra izan dela lana, ze informazio oso eskaz heltzen zen, edo inkluso atzeratua, adibiderik argiena da, Laudion anbulategi berria egin behar dute, eta kokapena, eta egin behar zutela komunikabideen bidez jakin izan zuten, jakin izan dugu danok. Horrelako gehiagikeriak gertatu dira. Ez, eta horretaz aparte herriari berari begira, ez, Laudioren, ez, bizigarritasun horri begira, nolako Laudio utzi du EAJak azken urte hauetan? Baitu, hilabete hauetan, aukera handia izan dut, jende askorekin hitz egiteko, ez? Eta sentsazioa da, berdina guztietan, kasu guztietan, aktibatuta edo antolatuta dagoen edozein pertsona, berdin dio kulture espazioetan, edo berdin dio zein eremutan antolatuta daudenak, leher eginda daude. Udalearen dei baten zai, bilera baten zai, diruaren zai, beti udala oztopo bilakatu da, herrian bizitza sortzen duten pertsona horientzako. Beraz, hauek aintzat hartu da Ainize, zergaitik gobernatu behar du Laudion Euskal Herria Bilduk? Nire ustez EH Bilduk daukan nortasuna hori bera da, herria, eta aintzat hartzea eta entzutea precisamente jende guzti hori. Gehiago da, guretzako garrantzitsuagoa da, jende guzti hori dagoena benetan bere eremu naturalean, espazio naturalean aktibatuta jarrai dezala, guk udaletik beraiek bultzatzea nolabait, guk gurea eta guk nahi dugun bezala egitea baino, ez? Herri bizia eta piztuta den herri bat, horrelako nortasun anitza izan behar du. Bai ez, erronka ez da makala eta horixe gidatzeko prest bazauden nahi ikusten zara, ez horre alkate gai gisara. Gogoz, bai, gogoz. Oso ilusionantea da. Egia da, berez nire lanbidea bokatua da, eta kudeaketak ez dit beldur berezirik ematen, azken finean, salto natural bat bezala ere ulertu dezakegu. Eta, herriari eskaini ahal zaion hori bezala, egia esan momentu honetan egia da, erronkak kolosalak dira, baina dena egiteko dago eta oso gauza politak egin daitezke. Beraz, hori ere oso ilusionantea da. Bai, ez da zentzu horretan badukazue asmo handiko programa bat ere ez prestatuta, baituzue proposamen sendoak, egun hauek gainera kanpainan bai izaten dira ez horixek partekatzeko, edo jendeari horiek azalduta erakusteko, nolako harrera ari dute izaten? Zeran, uste genuen gehiago izango zela harridura, baina
jada ari dira egun batzuk pasatzen, eta harridura baino uste dut dela, harrera ona ari dela jasotzen, ze gure programak parte hartzean, lehenengo eta behin parte hartzean oinarritzen da, baina gero guk egiten ditugun proposamen guztiak ez dira legegintzaldi batetara mugatzen, epe luzerako proiektu batan. Are gehiago, esan dezakegu, badela guk Laudio 15 urte barru nola ikusten dugun edo zer nahi dugun. Eta horregatik pentsatzen genuen, ostras, hau handia da. Ilusionantea da, niretzako da, asko pizgarriagoa da joatea horrelako proiektu sendo eta potente batekin Laudio osoa integratzen duena modu orokor batetan. Baina harrera zein izango da, ez? Harridurarena, eta ez, uste dute jendeak horren beharra ere somatzen duela. Bai. Importantea da, herri bat, norantza baten kokatzea. Eta tira ez, programa horri begira ere ez, parte hartzea aipatu zu nola badagoen zentroan, nola baita esatearen, ala ere zeintzu dira bestelako ardaz nagusiak edo zein politika erdigunean jarrita ez? Politika erdigunean jarri behar duguna da parte hartzea. Hau da, Laudion aurreko legegintzaldian parte hartzea araudia onartu zen, EH Bilduren egindako aportazio gehienak jasota ditu, beraz, guretzako erraminta interesgarri bada, eta hori martxan jarri nahi dugu, baina martxan jarri benetan. Hau da, baliogarria izan dadin nahi dugu. Horrela, berriz ere, herritarrak ahaldundu, gaitu, erabakitzea almena eman, gure konpromisoa behin eta berriz esan dugu, badala, eztabaida foko guzti horietan, kontseilu guzti horietan hartzen diren erabakiak, gure konpromiso politikoa dela, horiek errespetatzea naiz eta izan gureak. Orduan, guk gure programa, foko horietara, foro horietara eramaten ditugu eztabaidatzera. Horrek ez du esan nahi, horiek aterako direnik. Baizik eta guk, beste gainontzekoek bezala, hor proposatu eta eztabaidatuko ditugula. Eta erok programan ez, ageri diren proiektu ezberdinei erreparatuta ez, egia da hainbat badaudela edo fokuetariko bat badela bai ekonomian, zein hirigintzan eta biak uztartzean. Baita ere hor bestak beste industria eremuak bestelako modu batean antolatzea aipatzen da ez, zergaitik edo zein egoeratan aurkitzen da udalerria? Laudio izan duen bilakaera izan da, azkeneko hamarkadetan industriak bere garaian modu oso bortitzean sartu zen Laudion, eta gainera oso enpresa potenteak izan ziren. Hauek behar zituzten espazioak bere ganatu zituzten, eta ibaia ere beraientzako beste tresna bat bezala erabiltzen zuten. Bai hondakinak botatzeko, baita beraien tresneria hozteko eta. Orduan, bada garaia, berrantolatzeko herria, zergatik bada espazio industrial asko geratu dira erdiguneetan sartuta. Eta bat daukagu espazioa hori guztia antolatzeko. Eta ez da bakarrik soilik herritarrentzako ona dela, industriarentzako ere bada. Ze adibide bat enbasezen proiektua da, enbasez auzo baten erdi-erdigunean geratzen da, espazio ez dauka edatzeko gaitasunik, txikituta bezala geratu da hor, eta sartzeko kamioiak eta oso komplikatua da. Orduan, gure proposamena da, hobeagoa den beste espazio batetara joateko baldintzak eta laguntzak jartzea, espazio hori osoentzako, oso horretarako lortzen dugu, eta berreskuratzen dugu, eta nolabait enpresa hori bermatzen dugu herrian geratzea, eta ondo eta eroso sentitzea herrian. Bai, izan ere gizarte osoaren mailan bada industria, ez? Erronka edo horri birpentsatzeko erronka handia, eta honek ere badu berraktibazio ekonomikoarekin lotura. Gure planteamendua ekonomian bada, argi dago, enpresa traktore pila bat edo traktoreak ditugula herrian. Eta enpresa traktore horiek lanpostu asko ematen dizkigute enpresa bakoitzeko. Beraz, menpekotasun handia da. Ikusitu bat zen kasua edo enpresa bat krisian sartzen da eta herri guztia baldintzatzen du edo inkluso eskualde guztia baldintzatzen du.
Beraz, enpresa traktore horiek herrian errotzen ditugula bermatu behar dugu nolabait. Eta bestetik, ulertzen dugu, diversifikazioa izan behar duela beste lan hildo bat. Zergatik, ez direlako soilik enpresa traktoreak herrian daudenak, baizik eta ere, industriarako zerbitzu edo enpresa txikiagoak, pyme txikiak, industria pymeak izango zirenak. Orduan, horiek sare handia daukagu hoiena, baina ez oso interesgarria litzateke diversifikaziora bideratzea, horiek ere enpresa traktore erabat menpe behintzat ez egoteko. Bai, ez da ipatu zuerlen tarteka, adibideen artean Tubacexeko borroka bera, egia da justu azken legegintzaldi hau markatu egin duela baita ere Laudion, eta esan duzu bezala Amurrion eta eskualdean protesta hauek egia da gero honekin iritsi direla izan Eusko Jaurlaritzaren partetik esaterako, plan ezberdinak, nola erreparatzen diezu hauei? Planei. Lehenengo da behin, lehenengo zoriondu langileak. Langileak eta ez soilik langileak eskualde osoa, izan dena oso handia da. Herrian gertatu dena oso, eskualdean gertatu dena oso handia da. Eta planei, bai, EH Bilduk foro ezberdinetan bideratu ditu horrelako planak proposatzea. Orain gure erronka da, horiek hitz utzetan ez geratzea. Eta benetan eraginkor eta eraginkorrak izatea, erabiltzea. Ekonomiarekin lotuta ere badago tokiko merkataritza, zer nolako osasuna duen Laudion? Bai, hemen tokiko merkataritzaz hitz egiten dugunean, igual gehiago, badira, bigarren sektorea, hirugarren sektorea eta lehenengo sektorea. Baina lehenengo sektorearen kasuan, egia da, baserritarrak ditugula desagertzear. Oso kinkalarrian ditugu. Legegintzaldi honetan, oraindik ulertzen ez dugun arrazoi batengatik hiltegia itzi zen Laudion, eta horrek arazo handiak sortu ditu. Nolabait, gure baserritarrak oraindik egoera larriago batetan jartzea bideratu du. Orduan, horreri soluzioa bilatu behar zaio. Orain arte, eztabaida guztiak egon dira oso tenkatuta eta oso geldituta. Eta, bai, proposamenekin gatoz. Eta espero dugu, lehenengo sektorea, benetan, lehenengo sektoreari bultzada efektibo bat ematea. Ez daro bestelako merkatal esparruekin eta bada hor froga bat egin gura duzuena tokiko monetaren bueltan, konta iguzu gehiago horren bueltan. Tokiko moneta ere agertzen da gure programan. Ez dakit, esan bezala, epe luzerako proposamen bat da, ez dakit tokiko monetak zein puntutan edo zein ere fasetan aplikatuko genukeen, baina bai egia da buruan dugula. Iparralden dagoen tokiko moneta dugu adibide bezala, oso interesgarria, eta rotazio hori gertatzeko eta herrian dirua geratzeko oso sistema efektiboa dela ulertzen dugu, benetan eraginkorra, frogatuta dagoena jadanik, eta bai, bada gure proposamen bat. Baina bada alternatiba interesgarri batez, gaur egun bizi ditugun krisianitz horiei bidetxo bat topatzeko. Eta horretaz aparte hasiera nola industriaz eta hirigintzaz aritu garela aipatzen zenuen nola ibaien erabilpena eta inguruak horrei ere buelta bat eman behar zaiela udalerrian, hor Nerbioi ibaiaren bueltan eko bulebar bat ere proposatzen duzu zer nolakoa izango litzateke? Gure asmoa da, argi eta garbi garai berri bat atorkigu hau gainera. Ez da EH Bilduk horrela planteatzen duela, baizik eta planetak berak horrela planteatzen du. Baditugu alde batetik trantsizio energetikoa, klima aldaketa, badago gizartearen edo jendartearen zahartze prozesu bat. Orduan, berriz ere uste dugu herria horretara ere egokitu behar dugula. Eta hau modu bat da, eta ez da gure asmakizun bat, Europa osoan, inkluso mundu osoan egiten ari den zerbait da. Helburua
komunitatea eta naturaren oreka, hobeago bat bilatzea da. Orain arte igual natura anikilatu dugu, eta bueno, pues, seguramente, eta Europan eta munduan badira beste adibide batzuk, naturarekin, natura errespetatzen bizi gaitezke. Eta ekobulebarra hori da. Beste modu bat ibaia bizitzeko. Bere rekuperazioarekin lortzen duguna da espazioak, benetan erabilgarriak direnak eta natura ere zaintzen dutenak. Halako oreka hori bilatu. Eta inguru horretan, ekobulebarra planteatzen dugu, hau da, etxebizitza molde ezberdinak proposatzen ditugu, zeinetan komunitate izaera hori bilatzen, bestelako etxebizitza molde ezberdinak egin aldiren, gazteak eta nagusien arteko elkar harremanak ere bultzatzeko, eta ez hori bakarrik ere, beste buelta bat ematen badiogu etxebizitza moldeari, seguramente guretzako erakargarriagoak, guretzako erosoagoak, merkeagoak eta ekologikoagoak izango dira. Izan ere izarren duen bestelako erronka bat, tokian toki bada ez, etxe bizitzen aferari nola heldu eta zer alternatia proposatu daiteken. Gainera agian ez da gazteekin ere lotzen da askotan. Bai, hori da gure asmoa, baina ez soilik gazteentzako, esan nahi dut. Auzo bat sortzea, auzoan oreka bilatu behar duzu. Eta zaintza molde ezberdinak bilatu nahi ditugu, pertsona gure erdigunean jarri, eta agian gazte eta nagusien arteko harremanak naturalak sortzen baditugu, seguruena zaintza harreman naturalak eta espontaneoak sortuko dira ere. Beraz ez da erronka makala ez, ekoburren hueltako hori izan ere erantzungura diozu ez, zaintza, etxebizitza eta guzti horretaz aparte ere ez, herri bizigarria egite aldera kirolean ere badaukazue fokurik, zer nolako aukerak sortzen dira hor udaletik? Laudion gertatzen da, kirol instalazioak oso zaharkituak geratu izan direla eta oso gutxi ditugula. Eta hau da, atzetik datorren, gabezi bat, herri osoak onartzen duena, asumitzen duguna guztiok, hori ez da eztabaida bat, hau danak dakigu, herrian behar handiak ditugula. Eta berriz ere, ez dugu partxeoa nahi. Guazen, pentsatzera, zer nolako herria nahi dugun. Eta zer nolako herria nahi dugu? Osasuntzu bat, herri osasuntzu bat. Eta horretarako behar ditugu espazio naturalak, espazio irekiak, zeinetan ere modu kalean ibili, bizikletaz ibili, eta kantxak behar diren, eta baita behar dira espazio itxiak. Zaila da, herria ez da erreza, ez daukagu leku bat esateko, hemen egingo dugu makro zera bat, Laudio ez da makro espazioetarako herria. Orduan, nire ustez egin behar duguna da, eraginkorrena, dala guztiok batu, erabaki zer egin, eta ez saiatu bilatzen, halako instalazio ultrapotenteak agian, ditugun eraikuntzen berrerabilpenarekin, edo, pabelloien bestelako proiekzio batekin, horrelako beste eraikuntzei, bestelako erabilpen batzuk ematen, seguro, gauza merkeagoak, atseginagoak ere, eraikuntzek ere alma eta bihotza dutelako eta historia dutelako, eta soluzio interesgarriak egon daitezke guztien artean egiten badu. Antzeko zerbait gertatzen da kulturari bideratutako azpiegiturekin eta bar, edo zentzu horretan? Apur bat bereziagoa da, egia da gabezia handia egon dela herrian. Hemen badugu altxor txiki bat, dela Lamuza parkea. Eta hemen egon da buru belarri sos parkea taldea, eta beraiei esker, gehien bat lortu dute beraien parkearen birgaitzea. Beraiek ere ez dute soilik
birgaitzea espazialki eskatzen, baizik eta badute buruan zer nahi duten hor planteatu, ze bere garaian orain arte kulturretxea izan da. Eta aparte orain ari dira legegintzaldi honetan seguruenik amaituko da antzokiaren obra. Gure proposamena da, bai, Lamusa parkean, SOS parkeak planteatzen duen proiekzio hori planteatzea, oso interesgarria da, oso gaitasun artistikoa bultzatzeko eremurik idealena da eta zerbait aurreratua eta polita izan daiteke. Baina bai planteatzen dugu hau, herri mailan baliteke espaziorik txikiena egin batean, ez? Kultur sorkuntza izan daiteke inkluso norbanako proiekzioarekin. Antzokia izango litzateke bestelako ertaina, proiekzio ertainarekin, izan daiteke antzerki bat, bestelako horrelako formatoekin, eta uste dugu beste hirugarren behar bat dagoela, dela formato handia exigitzen duten kultura eskaintza horretarako. Horretarako planteatzen dugu ere, erdigunean, ez da guk asmatutako proiektu bat, baizik eta kulturlabek eta SOS parkeak eta herriaren elkarteak ere horrelako planteamendu bat egiten du, Bizkaia kalean dela herriko erdigunean espazio polivalente bat planteatzea. Horrela ja, egitura guztiak, behar ditugun egitura guztiak izango genituzke, eta gero bigarren horkoska da, kudeaketa bera, nola egin. Bai, ez, behintzat badaude aukerak, ez hori ezin genezake ukatu, eta guzti hau ere, ez, Euskara erdigunean jarrita aipatzen zu, ez, programan bertan baita ere egia da, azken denboran, ez, jende oso kezkatuta badagoela, ez, Euskararekin, bueno, ez, afera ezberdinak jarri dira mahai gainean azken hilabeteetan, ez, asko ere lotuta agian, ez, udalean zer hizkuntza erabiltzen diren, ez, eta, bueno, baita herrian sustatzearekin. Guk argi dugu. Euskara zeharkakotasunez zertatuko dugu udaletxean. Gure nortasunaren barne dago, nortasuna Euskara eta euskal kultura gure nortasunaren barne edo propioa da, eta hori udalean horrela txertatua egon behar du. Horretarako planteatzen ditugun baldintzak edo ez zoilik esan, bueno, zeharkakotasunez aplikatuko da Euskara, ala eta punto, jazta, ez da hori. Ulertzen dugu, euskalgintzan jarduten duten elkarteekin, nolabait, aitortu eta hauekin elkarlanean egon behar garela, ze egia da, euskalgintzan aritzen diren elkarte gehienek egiten duten kritika izan da, esaten da, bueno, pues ez dago ez da telefonoa jasotzerik, ez dago ez da dei bat udaletxetik, hori sustatu behar da, elkarlana eta zaintza hori, horrelako elkarteei, arnazguneak aitortu, euskararen arnazguneak aitortu eta bultzatu ere. Gero, aktiboan diren euskaltzaleak hori bermatu jarraitzen dutela. Eta baita buruan duguna da beka sistema berria diseinatzea. Pausuak eman alizateko doakotasunera, baina baita ere online bidezko irakaskuntza barneratzea, ze laudion behintzat ez da horrela, eta laguntzeko, olako oztopoak kentzeko. Ere egia da, eta nire harridurarako, Euskalgintza Kontseiluaren konpromesuak sinatu berri ditut, zerrendaburu guztiei eskaini zaie, eta herrian ni izan naiz bakarra sinatu dutenak. Harrituta nago horrekin oraindik, baina horrela da, eta guk behintzat buru belarri horretara goaz. Horrela izanik esan egin behar da baita ere.
Eta honekin aipatu ditugu, ez? Programako hainbat eta hainbat ertz, esan bezala, ez? Hainbatetan badaude gehiago, beraz interesa duenak, edo eta kuskusatu nahi duenak hor dauka, Laudioko programa, eta ere aipatzea ez orain justu ez, tira, hauteskundeen bueltan ez, prentsa behiratzen badugu guztiak dira, ez? Adierazpen batzuk, beste batzuk, ez, lokaztutako kanpaina atezari da asko hitz egiten bereziki agian, ez? Bada EAJ, Euskal Herria Bilduren aurka, ez, jarrera gogortzen ari dena, ez? Egunetik egun nola erreparatzen diozu ez, aurtengo kanpaina hori? Nik pertsonalki penaz. Bada modu bat, eztabaida politikoa alde batera uzteko eta nolabait eztabaida kalitatea benetan desagertzeko, kasi. Orduan oso penatuta zentzu horretan. Gogoz ja etorkizunari begira jartzeko, ja behingoz danok, eta benetan proposamenen inguruan hitz egin ahal izateko eta oraindik itxaroten, aber noiz datozena. Ez da, gainera bestelako foku bat ere bada abstentzioa bertan, ez dakit Laudiotik nola erreparatzen diozuen horri? Egia da, politika konbentzionalak duen ondorioa abstentzioa da. Zergatik, egiten zaion kritika nagusia da, benetan ez dela oso eraginkorra edo deskonexio handia dagoela herriarekiko. Gure partetik EH Bilduk hori ere nahi du, horreri buelta eman nahi dio, ez dugu politika konbentzional horretan sinesten, eta guk herrian gure konpromesirik handiena da precisamente hori, herria aldundu, herrietarra aldundu. Beraz, horren buelta, nolabait konbentzitu behar duzu jendea, ez? Abstentzia hori da, paso egiten duz, ez dut sinesten honetan, orokorrean. Gure helburua da hori, benetan ahaldundu tresnak eman, sinesteko bakoitzaren hitzak benetan balioa duela. Beraz, premisa horri helduta igandera begira bukatzeko zer mezu saldu Laudioko herritarrei? Baskotzeko noski, baina bai, ez da nik onartzen dut, hau dira nire lehenengo hauteskundeak eta ez da erreza egiten, boskatu EH Bildu ez da zerbait niretzako naturala egiten zaidana, baina bai, uste dut oso garrantzitsua dela parte hartzea. Parte hartzea, ze horrela bai, benetan gauzak egin daitezke. Beraz, eta parte hartze horren beste gauza bat da bozkatzea. Ez da bakarra, baina bai pausu bat. Eta oso garrantzitsua dena ere. Beraz, animatu, bakoitzak sinesten duen horretan, bozkatzea. Eta koinziditzen badugu, hobeto. Hori da, eta honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa izen, mi esker gaur gurekin tartetxo hartzearren. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukarara besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.euskarero dela eskolagarri eroten duzan.